Jardunaldia amaitzeko zenbait esperientzia eredugarri ekarri nahi genituen. Horretarako 3 bat esperientzia ekarri ditugu. Lehenik eta behin, Basauriko Udal Euskaltegiaren trebakuntza saioen esperientzia aurkeztuko digute Inigok eta Gotzonek. Ondoren, AEK-ko mehatzaldea eta Enkarterriko Osakidetzan egiten dabiltzan planaren berri jasoko dugu. Eta bukatzeko konbi proiektua aurkeztuko dugu. Etorkinek pertsona zaharren zaintzan trebatzeko prestakuntza saioetan euskararen irakaskuntzak duen garrantziaz arituko zaigu Petra Elzen. Online egongo da, bai? Sentitzen dugu, baina ez dugu. Bueno, lehenko eta behin, Basauriko trebakuntza, ez? Euskaltegiaren ekarpena udaleko plangintzan. Bueno, Gotzone Agirre eta Inigo Zuzkiza Basauriko Udal Euskaltegiko irakasleak dira, eta une honetan Basauriko udaleko erabilera planeren baitan trebetzaile lanetan dabiltza. Bai, zuek ez da Basaur kurrikulunik, ez? Gradua euskara, bai? Dinot, ez daukatena, bale? Orduan, beste guztien euskalten, baina zuek gehiago euskazuen. Hala, nahi zuzenean. Bueno, gordion eta azkar baten, oso gora jodugu aurreko saioaz eta horrein abelek aipatu duen realitate erakitsiko gara da Euskaltegiaren ikuspuntutik eta irakasle ikuspuntutik. Atzo hasieran planteatu zen Euskaltegiak beste esparruetara jauzi egiteko zer egin, nola egin, gure adibidea, gure karpena, hortik datorrez administrazioara egin salto, Euskaltegitik, Euskaltegiko irakasletik, ara joan gara. Eta horretan oinarrituko da gure aurkezpena. Hori baino lehen apur bat, atzo eta gaur entzundako patxizenzek aipatu zituen herri batzukotako ditut, ze gure lanean bete-betean eragiten duten zerak dira, ez? Miren Doranek dekretu aldaketa dela eta Eusko Jaurlaritzan jendea dagoeneko euskaraz lanean jarri nahi dugu, bota zuen. Hor Bilbaok hiztunak badauzkagula espazioak ez, gure administrazioan ere langile euskaldunak badauz lan dinamikak ez, horren konstatazio bat ikusiko dugu gure aurkezpenean. Josu Peralesek ere atrizion kontzeptua bota eban, maila hartu eta galdu duen jendea badagoela hor nonbait, ikasle tipologia horretan ere administrazioan aurkituko dugula, gerora honek ez diamorrotuk mudantzen kontzeptuan bota zuenean Loreto aipatu zuen nola bere gaitasunak eta non zegoen administrazioan lanean, eta ikusiko dugunez administrazioa Loretoz beteta dago, gero ikusiko dugu. Patxizenzek ere lan mundua administrazioa kasuan gure esparru honetan, elefantean eta euskararen beharretara zelan egokitu behar da, pixkat lehentasun moduan jo zuen. Maik ere bibide haiek aipatu zituen nola doan euskal plan eta euskara planen kontua bide batetik eta euskalduntzea bestetik, kasu honetan gure bide horiek uztartu egin dira. Eta Txabarrik eta Robertok ere kurrikulumaren inguruko aipamenak eta gure entrenamendua edo trebakuntza aipatu zuten, ez? Orduan gurean, Basauriko udaletik deitu ziguten, Eusko Jaurlaritzak normalizaziorako bidean jartzen dituen planintzaldien, aurreko 2013ko planintzaldien barruan, eta Basauriko udalak erabilera plana bat osoko bilkuran onartuta. Eta Euskaltegiko hori deitu ziguten euskara plan hori abian jartzeko. Horretarako, utxetik euskara irakasle izatetik, gaur egura ere jantzik behar zen genuen, eta hemenkako esperientziak begiratu behar zen genituen adibidez, atzo aipatu zen Azpidazkiren kontuak, Pastizko ikak Eusko Jaurlaritzan izandako esperientziatik Eusko Jaurlaritzan 2008-2010 trebakuntzaren eskuburua zana. Eta hori zan pixka testu ingurua, orduan Basauriko udalean aterrizatu genuen eta azken euskara plan bat martxan zegoela dirasi bazitzaien langilei eta trebagaiei edo bintzat zerbait asandu behar genien eta kontua zan, pixka beldurrak usatzeko, euskarara erakartzeko,
bakoitzaren lanaren inguruko testu ingurua onartuko edo behintzat kontuan hartuko zala, euren euskararen erabileran izintzeko. Borondatezko, trebalkuntza borondatezkoa da, hau da, printzipioz eskaini egiten da, eta borondatezkoa da, eta hasiera batean lehenengo galdetegi bat bidali genuenean, lau langileak eman zuten izena, eta hasieran ikusi genuen, baina gerora eta bapaten bizkat atal eta jendearekin hitz egin da, gero azken puntua jartzen duen bezala, 60 langile ingurura, eta hor finkatu gara, pasatuko dalak 250 langile ditu. Orduan, azaldu genizkien hasierako helburuak, hori B2 ez dute aipatu, B2 gorako gaitasuna dutulazua, behintzat hizkuntza eskakizuna. Eta, bota genien edo pixkat erakartzeko bota genizkien albuak izan ziren, euren erabilera ohiturak, zein jarrerak, hizkuntz jarrerak aztertuko genituela, informalean edo formalean zetan erabiltzen zuten euskaraz, eta ez, erabiltzeari berritura genduko edo kentzeko asmoa genuela, euren motivazioan erabitz, esan dugu horrein aipatuko dugu, euren gaitasun komunikatiboa zeintu ziren, zertan egiten zuten lan, telefono hartu behar bat zuten, hainbat eta hainbat, eta azken finean, trebakuntzaren helburua da Euskara planaren barruan, Euskara euren eguneroko lanean txertatzen. Azkar. Konturatu ginen, ikasarienek hizkuntza eskakizuna zeukatela, asko hirugarrena, beste asko bigarrena, hurbildu ziren gehienek zeukaten, baina beste batzuk ere hurbildu zirenak eta zeukaten hizkuntza eskakizuna. Ez ziren gai lana euskaraz egiteko. Hizkuntza eskakizuna aspaldi lortu zuten, agian 15-20 urte, kasu batzuetan, eta batzuek ez zeukaten inolako harremanik euskaragaz. Egia esateko gainera beharripez, zer lanpostua lortzeko hizkuntza eskakizuna lortu behar izan zuten, baina gero lanean inorketzuen agintzen euskaraz egiteko. Orduan, ez zuten ezertarako behar. Beharrik eza eta alde batetik beharrik epez eta bestetik horrek guztiz desmotibatzen zituen. Orduan, batez ere lehen urtean motivazioa lantzen hasi ginen. Beste esperientzia batzuk aztertu eta erakutsi zer egiten zen realitatean, egunen aldaitz eta beste proiektu batzuk eta bai. Gainera, ikasle gehienek hizkuntza eskakizuna lortzeko prozesuaren oroitzapena oso txarra zeukaten. Oso prozesu luzeak, korapilotsuak, ez ziren euskaldun sentitzen, edo nagia ematen ziren orain dana aldatu behar izatea, beldurra eta gero lortza izugarria. Gainera, gero pasa hori bezalako herri batean oso eskaria urria zegoen euskeraz. Orduan, honi lotuta, deno dakigu zein den euskeraren presentzia administrazioan bai, eta zapazetan, erabileraren inertziaz gaztelaniara jotzen dugu, eta nire baren irteza. Orduan, argi zegoen, trebakuntza zaioan bidez, zer lortu behar genuen. Dinamikari buelta eman behar genion, eta piztu hori itxarita zegoena, eta kasu askotan gainera ikasitakoa zeukaten berreskuratu behar genuen, bai? Batzutan hori gramatika ere lan hori esaten du. Aldi berean, langileak euskara planean implikatu behar genituen eta batez ere udaleko hizkuntza ohiturak aldatu behar genituen. Bai? Euskara eguneroko funtzioetan txertatu behar genuen eta ziren gauza txikietan eta gero ja salta gehiago. Esan dugun bezala, borondatezko parte hartza zen, eta hasiera batean, 40-45 edo zuten izena, eta funtzio eta profil ezberdinetakoak. Begiraleak, gizarte langileak, arduradunak, egintzako teknikari zein administrariak, hainbat eta hainbat ez, beraz? Horrek zer zekarren, kurrikulunean atzo behin eta berriro aipatutako
egoera komunikatibo eta testu, genero eta horietan iziditzeko hainbat profil desberdin. Orduan, gero horiek zelan antolatu, euskaltegiko dinamikatik urrundu behar, edo urrundu nahi genien, eta kontua zan hori ez dela euskara klasea, ez zirela euskara klasea izango. Orduan, zelan antolatu, pixkat saiatu ginen, funtzio antzekoa zeukatenak biltzen, baina hori administrazio baten ez da bat erraza, alde batetik, zerbitzuaren premiak eta batzuetan baldintzatzen dutelako, bai? Zer egin genuen, hasiera baten, pixkatxo bat, euskararen presentzia ziurtatzearen eta motivazio horretan eragitearen, atal bereko jendea eta langileak batzea, bai? Pixkatxo bat, dinamika batzuk euskaraz sortzeko edo posible bazan. Hori, lehenengo helburu bezala, gerora, bakoitzarekin zehazteko eta deskribatzeko bakoitzaren lanak edo lanean zertan eragingo genuen. Eta, lehen esan dudana, eta pixkat lotuta gure kurrikulumarekin, hainbeste profil ezberdin izateak ekartzen du hainbat egoera komunikatibo ezberdin, ez? Pixkat jendeari arreta ematea, zein telefono esan daiteke bat, diru laguntzak kudeatu, testu baten bidez eskatu erantzun X, ez? Udaltzainen isunak, salaketak, milaka. Azken finean hau da, pizkatxo bat, atzo eta gaur landunaren hildotik, pizkat realitatearen adibide, ezin hobea lantzeko eta euskaltegi bezala gure onartza emoteko. Gero, metodologiaren gainean. Lehenengo ekintza komunikatibo jakinetara bideratu genuen dana. Adibidez, langile baten jendea hartatu behar zuen, mobilizarako bere lana, lan hartatu, eta edo kirologiko pilates irakasleari, instrukzioak zeren eman bazituen, eta gorputzak eta muskuloak errepasatu, eta liburutegiko langileekin, bizitan idatuak, zelan egin, asko egiten direlako, eta guzti hori. Hasieran, ahozkoa izan zen nagusi, eta lehenengo hitza euskaraz zela, bai telefonoan, bai pertsona bat hartatzen zutenean, eta horrelako gauzak. Eta gero idatzizkola egin zen jauzia. Hemen denetarik emaia, gutuna, joarrak, jakinarazpena, kartelak, ikasle bakoitzaren beharren arabera, bai? Gero, azken finean, saiatu ginen, langile bakoitzak bere testu propioa sortzen, bai? Testu ingurua kontuan hartuta. Ahozkoa zein idatzizkoa, bai? Eta ikaslea, egoera errealetan jarduten ikasten du, bai? Benetazko rol jokoa egin dute euren postuetan, jakina. Hau guztia egiten dugu tableka, zein banaka, atala eta premien arabera, bai? Eta azken finean hori egoera realetan presente egoten gara trebatzaileok. Eta horrek ziurtasuna ematen dio trebagaiari. Benetan nik uste oso importante dela gure presentzia, euskara gehiago erabiliko dela ziurtatzen baitu, bai? Gero, leheniko dugun moduan, gure planteamendua, edo bezanat egiten den planteamendua, euskaltegi bat egin behar duen planteamendua guztiz koherentea da, atzo berita berriro aipatutako ideiekin, ez da? Hor, bebitik orako adirazle horietan, bete-betean asmatzen duten bakuntzak, eta eguneroko lanketak. Nozein lanbidearekin, teiztunguru zehatz batean mugitzen da, igorlea zein den argi dago egoera komunikatibo bakoitzean, izan daiteke lehen komentatu ditugunak herritarrak diruzainari edo alderantziz edo ekiz, hainbat bide daude, edukiak zeintu diren ere oso zerrarrituta dauz, helburua beti helburua dago administrazioaren inguruko edozein eginkizunetan, tokia, argi dauzen dan, arloa bebai eta kanala, kanalak, ahozkoak esan ditugunak, deiak, bilerak, aurkezpenak edo inbeiak edo, bai, beraz, behin eta berriro, errexe batik,
laburbilduz, atzoko saioko azken horrekin erabateko lotura, bai? Beraz, zentzu horretan, intuitiboki bada ere, edo behintzat gure euskaltegiko zera dinamikari jarraituz, horrela jarraitu dugu. Bueno, prozesunetan ere, zailtasunak ondira, eta badaude jakina. Dena dela, batzutan, hortik aukera pedagogikoak eta ditugu edo rokak edo traba asko topatu dugu, baina, hobetzeko aukerak ere bai. Trabetako bat, nagusienetakoa, hori da, administrazioko hizkerari eta itzulpenari lotzen zaioa dana, bai? Trebaiak dokumentu bat hartzen du, erderaz dago eta itzuli gure dago, bai? Baina izpina gure dago, literalki, erderaz dagoen moduan, eta hor, antilinua topatzen dugu eta guzti hori, gerundioz betetako esaldiak, laumetroko esaldiak, eta gainera uste dute hola egin dela, bestela ez duela balio, bai? Eta askotan ikusi dugu, askoa zela bilertzen, bai? Eurek horrela egin egiten. Orduan, arren kontra, egunero korrokatu behar izaten. Orduan, idatzizkoan guk korrelazioa eta antilingua zer den erakutzen benien, eta, proposatu benien, euren hitzekin, itzultzeko testu bat, itzultzeko, baina eurek uste dute gaztelaniaz bezala izan behar dela, modu pomposean eta ulertezinak izan behar dela. Orduan, horretak ez. Beste zailtasun bada, ahozkoan topa dugu oztoko material eredugarria aurkitzeko. Igual, elkarrizketa batzu bidariatzeko eta badago materiala. Baina beste zenbait gozterako berdintasun teknikariak egin behar dituen zenbait lanetarako nik iztakit oso galduta nago edo beste kasutan. Beste aldetik, zerbitzuaren lan premiak edo gaixotasun bajak edo oporrak zenbaitetan klasearen egonkortasuna kolokan jartzen. Bai? Dena dela, nik uste sorte egin dugula eta nahiko talde egonkorratuko guzena. Bai? Beste batzutan, ikasleak banaka hartu behar izaten ditugu, ez dagoelako inorekin ikartzeko modurik, edo lan berezitua egin behar dela berarekin, bai? Horrek, benetako trebakuntza gana, baina, lan zama biderkatzen du. Askotan ere, euskeraz funtzionatzen hasteak, lan zama handituko jakola pentsatzen du trebagaiak. Eta honek motivazioan eragiten du. Ikasleak pozik daude, eguneroko zerean, egurra txikitsuak ematen dituztelako. Baina gero salto handia, non behar denen ja, hostia, zenbazetan denen, eta, gero, zailtasunetatik ere aukerak topatzeko eta administrazioa eta herritarrak lotzeko, adibidez, burutu genituen saio batzu, euskaltegiko ikasleak eraman genituen udaletzera bertara, eta teknikari batzuekin, adibidez, egintzakoak, Basauriko hirigintza plan berria zera esplikatu ziren, eta gero hauek galdero dituzten eta oso esperientzia hori izan zen, gero ingurumen teknikariarekin berdin egin genuen, eta oso modu naturalean paso zen dana eta errealitatean txertatu genuen hor, trebagaiak eta benetako herritarrak zirenekin, ikasleak benetako herritarrak. Horrez gain, trebakuntzako edo erabiltzen du bestelako tresnak edo guk erabil izan ditugunen bat aipatu behar ditugu. Trebagune foroa da Bizkaiko Udan Tresurietako trebatzaileak batzen gaituena eta hor terapia egiteaz aparte, norberaren esperientzia partekatzen dugu, zertan gabizen batzuk Basauri, beste batzuk Getxun, beste batzuk Sorno, gerniekan hainbat ez, eta foro hori erabiltzen dugu hilapen batzeko, eta trebakuntzaren inguruko gaiak lantzeko, neko esparru egokia. Barruko, Basaurik udaleko barruko intraneten biz aplikazioa ere jarri genuen martzan,
behiz eta zetabiz, berri ikusketak, itzulpenak, zuzenketak eta zalantzak izanekoa, hor itzulpenez aparte, itzulpenak itzultzaileak egiten baititu, baina zuzenketak eta zalantzak eta berri ikusketak langilei eta euskara sortzen hasi ziren langilei, zalantzarik edo e-mail edo gutunen bat kalera edo segokion lekura bidali baino lehen edo kartelen bat edo danadalakoa, zuzentzeko, gurekin harremanetan jartzen ziren, aplikazio horren bidez, azken orduko zuzenketa horrazteko eta oso tresna eragingarria eta bintzat, hori ez, beldurra usatzekoa. Hasiera baten ere, azkar esan dugu, baina lehen urtean, motivazioan eta hizkuntz jarrerak aldatzen eta hizkuntz ohituretan eragiten saiatu ginen ia saio guztietan ze hori izan, hasierako hutsunea ikusten genuen, beldurraiek eta bloga, basaurin erabiltzen bloga, Basauriko udaldeko Euskara Planaren bloga sortu genuen, elkarrera ginea bultzatzea nahi zuena eta baina honetan ere ez autokritika bintzat, errealitatea izan da, pizkatxo bat lanaren inguruko hasieran inkestak, ez dakitza, erabestia, baina horrek gero denborarekin, bere zeregina edo pizkat eta motel bintzen eta hasiera bai oso bizgarra izan zen, baina gero lan orduetan eta ez da jarraipenik izan. Azken Abelek eta Mikele bota duten teknologiaren gaineko etorkizunerako horretan guk ere, zan dugu, badaukagula, ze Eluiarrek prestatutako aplikazioa terminologia kateak sortzeko aplikazioan ere Eluiarrek irakatsita eta Eluiarri lortuta, testu erauzle bat erabiltzen hasi gara, gure eta itzulpengintzako datu base guztietatik hiztegi terminologiko zehatzak, atalkakoak egiteko erabiliko ditugunak, eskatxo bat eurei, epe laburrean edo aldugunean emateko. Lanaren azken urraz bezalea ekarri beharko luke, Basauriko Udalaren estilo liburu bat sortzea, baina momentuz bidean dagoela esan dezagun oso lan mardula daleko. Bestelako zailtasun erronkak ere badauzkagu eta oso erronkatia da arduradun politiko, zein tekniko askoren implikazioa, bai? Honen ondorioz, euskeraz lan egiteko ez da beharrezkoa eta zer gaude, bai? Bada garaia hitzetatik ekintzetara pasetako, bai? Gero Basauri ez da oso herri euskalduna, herritarren eskaria oso herria da, ekintzetaz horretik izan ziren aman urtean, eskari bakarra ikusen zagoela euskeraz, horren imaginatu. Bestaldetik euskeraren lerrotasunik ez, euskeraren kontu guztiak euskera arloaren adira, bai? Badakizu ez du inork edo inork zalantzan jartzen egin bat gara, baina gana da euskera zerbitzura, bai? Gero beste departamentuak ez diren diketan. Gero jakina, askoretza gara, ez dut euskera, jaminen ez dut euskera. Ez gaituzte erakunde bezala hartzen, eta atzo aipatu zen modulazio berriak behar ditugula, eta mozion, dut izango. Lehen aipatu dugu, lan bikoitza egitearen beharra, gaztelaneko ere begiratu behar da, eta ulertezina, orduan euskera zorritzeko, gaztelaneko ere, apur bat, eta gero inertziekin hasteko zailtasuna. Izten zaile, e-mail zerrenda orokorrera, oso guztiak, hizkuntza bietan bidali bat direla. Eta batean, mezu bat erdera utzean, zertza, behin eta berriro errepikatu behar dira gauzak eta agarratzen dira. Eta amaitzeko, azkena da. Eta amaitzeko, zailtasunak edo dauzkagun age horiek aipatuta be, urtero egiten dugu, trebakuntza saioetan ibili entzako, lako galdetegi bat, balorazio bat egiteko, eta atera ditugun esaldiak, balorazio egitarik ateratako dira, eure langileak, eta horre, ematen dugun, auskoa, azken finean, kontua da, esan duguna, Euskalduntzearen, administrazio Euskalduntzearen sama langileen bizkarra gainean dagoela jarrita. Basauri behintzat, 2018 urtean bai, eta uste dut,
nahiko zabala dela, ez? Eta horretan nahiko balorazio onak direla irakurriko duzue, baina nik eta bukatzeko eta gorrontziko azkenarekin pizkatxo bat egitu nahi nuke. Gure lanean herritarrekin harreman handia dugu, bai ahoz bai idatziz, eta horretarako trebakuntzak ematen digun Euskarria derrigorrezkoa da, dino, langile batek, ez? Derrigorrezkoa da. Eta berriro hasieran aipatu dugunera bultatuz, atzo Mirendo Galanek bota zuen, ez? Orain ja, idatzita dago, segarren plangintzaldiaren horretan idatzita dago, langileak, oroar administrazioko langileak, administrazioan, euskaraz lanean jarriko ditugu. Hor, derrigortasun horretan, beharrezkotasun horretan, gumentzat jarri nahiko genuke, hori ez, izkatxo bat gure aletxo. Eta... Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta oso azkar, eta oso pile bat erako dira bidean, baina... Mikroa. Bueno, oso simplea, eta igual esan duzu, ikusten da ziurtasuna lortu dutela eta... Zutena? Bai. Aipatu duzu, baina erabilera ere bai, sustatu da, oso zenbat ikusi duzu edo... Aurre ikusi duzu, alde batetik, gustoko litzakez, esan duzu estilo liburua bidean dagoela. Eta nire lagun batek arrasaten itzen daulan administrazioan, eta itxura danez egin dute alako estilo liburu bat. Eta esan zidan, baina pribatuan, zekitela publiko jarri edo ez, ez hori ez. Ez da baida zerkoten aten zinema jakina, ez da? Baina arrasaten galdu da, normalizazioaren lago, arrasta bilutzen zait, ez da? Jakina, estilo liburu bat ditzen gozu, pasa besteoi, ez da? Besteei guzteko diferentziak eta egiteko modu diferenteak hori da behar duguna, ez da? Ahozkoak, pentsatzot idatzizkoak izango direla. Ez direla izango ahozkoak, berriro daukagu pixka bat, berriro, ez? Oso ondo, ala ere oso ondo, baina hori, beti dugu guri ahozkoaren erronka, ez da? Baina horkoan, zorionak, eta oso konkretua iruditzen zait, ez? Biztu genero horiek, ikusializatea, eta behar dituztelako, eta dira hori, aurriko zuzen duten neurketa hori, erabileran aldaketarik, azkenengo iritzi guztiak erabiltzen nik azkar batean, azkenerako zera baina denak, eta denak zeuden motibu, lortzen dut denak motibatuak gaudela, borondatezko aldari. Baina bukaeran, utzatu da erabilera, eta... Bai, erabilera eta igo egin da, baina aipatu ditugun AG edo galga horien menpe, eta galga horiek dira azken finean langilearen borondatezkotasuna. Eta langilea borondatez ari da bere zera egiten, eta baina, gero, kontua da ez dagoela, ez duela ikusten ondino, esan helburua, erakundearen, bizkat atalez ataletako, baiteko diseinua, nok zer egin behar duen, euskaraz, eta hori orduan, ondino, gara, hor da, azken finean, beldur politikoa, beldur teknikoa, eta euskara bazaurin, zelako goran dagoen, orduan bat pixkat, baina, eta, diagnosiak eta egin dira, azken finean, balak edo kontratatu izan ditu, hasiera batean aizea eta zera neurketa bat egiteko, eta talez ataleko zer bat, Eluiarrek ere egin zuen erabilera planaren barruan mikroplanen plangintza bat atalez atal, kronograma batekin, baina horiek egiten dira, baina, eta gu horretan tresna bat baino euskara, baina ikusten da, pixkat urren urratzu hori, horrexegatik atzo nik Mirendo Galanek entzun nionean, jasuz, papiretan hori jasota egotea oso interesgarria da, hor da, definitiboa da, baina gero errealitatera ekarrita, realitate asko da, basauriko errealitatea, ari gara pixkat azaltzen. Nik uste dut, pausu txikiak ematen ari batera, salto handia, oraindik ez, baina ondo dago eta, batez ere gozada bat da, klasera jotea, eta ikasleak hain interesatuak, eta guk partiditik gatoz, azken bona honetan, egia ez da gintza, ez dakizer, naikana da behar, venga, hemen azterketa ez dakizer, eta hauek hartzen zaituen, eta ikasi dut, eta ez dakizer, eta guk ikusten ditugu, ziren txikiak, salto handia, horretarako faktore gehiago behar ditugu, baina oso esperientzia positiboa. Baina, azken barik, gu irakaslea garela, irakasle administrazioa munduan, eta horretan sartzea, eta
Eta, neurri baten atzu uste dute, udal lasarteko da ustatikoak esan zuen, irakaslea eta azotan hizkuntz portail teknikari bihurtu behar dela, horretan beha eritu gara, de facto, irakasle izan, trebakuntza, baina planaren hain lausoa eta zera danez, guk askotan, EHPT hori, hizkuntz portailen teknikari aritzen gara. Beste bat. Entzuten da, bai. Libro que son de arquitectura está galdera izango kartetxo bat izango da. Único que esan dut, estiburuan eta azaldu duzten gora horretan, Gasteizen kontuan hartu behar dugu administrazio askotako eremuan ditugula eta gu aritu izan gara bai udalean eta antzeko parametroetan edo diputazioan eta antzeko giroarekin euskera. Baina aritu izan gara Eusko Jaurlaritzan eta hor eremuaren arabera beharrak eta zerak oso ezberdinak dira, izan daitezke motibatzeko, baina askotan benetako trebakuntza da. Osea, haiek gaztelaniaz badakite egiten, euskaldunak dira, maila handiko euskaldunak, baina bere lanean ez dute horrelako trebeziarik edo horrelako gaitasunik. Eta horretan laguntzen zaie. Eta Eusko Legebiltzarrean ere aritu izan gara, eta testuinguruan guztiz kontrakoa da. Han gehienak euskaldunak dira. Eta zirkuituak badituzte. Orduan, hartzen duzun jendea da nolabait zirkuitu horietan integratzeko. Eta beti ere, zuek aipatu duzuen bezala, modu erabat kurrikularean. Bai, ekintza zehatzetan, ekintza komunikatibo zehatzetarako trebakuntzak. Adibidez, ertzaintzan ere ibiltzen gara, eta zuk aipatu duzua eragina izango duen, berez adibidez horren trebatzen ari gara akademian irakasle ibiliko direnak, eta hemendik aurrera euskaraz eman beharko dituzte ikastaroekin, eta horretarako trebatzen. Zan, baipatu duzu lortu dugu zeozen motivazioa, berreskuratzea barriro motivazioa langile horren artean, eta ikon dago adibidez, zestau baten, garai batean zabaldu zan asko kartetxo horreko da hemen euskaraz, administragintzan, bankura, pasinian, euskaldunak ginenak, eta askotan bildur horregat izan. Ez que nahiko mankale egiten dut, eta izan, azkenean egunkatuko ohitura hori taldu izan. Herri erdalgun baten zaiak egin da alegin hori, azkenean ez dago emaitzarik izan. Eta jarritzen da bez horrek artelak, baina inok ez dago inoiz, eurek, apuret lotzatuta, ez dabe aleginik egiten ez lehenengo hitza euskera esateko, eta euskalduna direnek ez dabe egiten hori badakielako momentu violentoa bertatuko dela, baina ez dara euskera egiten. Kolako gozak nahi gertatzen ginean, niko guan daukat hemenetik gadea agertu den gauza bat, eta da, komunitate txikia gara, eta danon laguntza behar da. Dana adi egon behar gara edozein aldaketa sortzeko. Barriro gertatzen dagoelako bat, honek langileak barriro berpiztu dabe aukera hori. Zabalduko da hori orain herrira eta jarriko diak arte batzuk esaten dabenak. Hemen euskeraz oraingoan bai. Igual barriro horretia, hori apurtoko leku guztietatik adi duteko moduan, bestela ez da aprobetsatuko gara egin. Gai batean oso modaren guzan hitzoa eta rekuperatu behar dugu eta zentu eta da sinergia. Horatzen duzu da, guztiak da sinergia, hori da sinergia, hori zerpiztu behar dugu. Minutu bat, bi izan dira. Hau da oso laura. Nik nahi nuke zuk esan duzuena, guk hau egin dugu ekintza komunikatiboa, bat intuitibo egin dugu, zer duzu bat, baina behitu, bat dator Euskal Curriculumak berriak Euskal Curriculumak eok esaten dagoen. Ez da kasualitatea. Zergaitik, zuekan duzue, zerbait egin dago hemen, zerbait praktiko. Eta momentu horretan,
utzi duzuen teoria hau eta nola egin esan duzuen, ekintza, benetan praktikoak diren gauzak, ikasiko dutena erabiko dute. Orduan hori izan bakarrik dekarpena apur bat ikusteko, hor badago koherentzia bat, ez da? Bai, izlariak, Javier Gómez Aginaga, Iratxe Martínez Ustatxa, Guruitza eta Ezkarraldea Meatzaldea eta Enkarterrietako Osakidetzako euskera teknikariak dira, eta hirugarrena Agurtzane Eskotx, Mendiluze, AEKaren eskaintza berezietako kidea, bai? Nahi duzuenean. Mikroa mesedez. Entzutena, bai? Bueno, eskerrik asko, lehenik eta behin, bai? Gure esperientzia txineren berrekoteko kremotarratik, bai? Gure trebakuntzaz arituko gara, trebakuntza izango bizpide, pausuriko lagunek izaneko berik asko eta asko bariagarria behar guritzat, bai? Posgarri da ikustea bide beretiko bat, bai? Azteko eta behin, komunitako gutapur bat zentratzeko, guzti ditzatik gatoz, zentratzeko, bai, labormentako organen, erasozen, bai, ze erronka txumuna horretik eta esaukera, bai, eta gero gitaren partian, Iratxe eta Agurtzanek, zexe asantu dute, azkero urteetan segiten joarratuko, Ezkerraldean karteko zaila da esatea, inork ez du asmatzen esaten. Gu gatoz Ezkerraldean karte de cruzes, Ezkerraldean karte de cruzes, erakunde sanitario integratua, eta zerbitzuko kidea, laburritzen da. Zer da, Ezkerraldean karte de cruzes, zer da, Osakidetzako parte bat, Osakidetzako erakunde bat da, Osakidetzako egun hainbat erakunde integratu osatzen dute, beste ospitale eta osasun mentala, eta hainbat zerbitzu, erakunde integratu hasi ziren 2014an sortzen, eta erakunde integratu esaten dugu badago ospitale bat, arreta espezializatu ematen duena, osasun zerbitzu arreta espezializatu ematen duena, eta gero lehen mailako arreta. Lehen mailako arreta, gure ambulatorioak, osasun zentro. Gure erakundeak ematen du lehen mailako arreta, osasun zentrorako zerbitzua, herritarrengatik gertuen dagoena, Ezkerraldea, Enkarterri eta Meatzaldea. Hau da, Lanestosatik Portugaletera. Ez dakit ezagutzen duzu, Karrantzatik Portugaletera. Autoz, ordu betea. Beraz, nahiko eremu geografiko zabal hartzen du. Eta horrez gain, gaur egun oraindik ere Uribe kostan ematen du zerbitzu. Orain badago ospitale berri bat, Urbizen, eta horrek apurka-apurkak eneko izkigu zerbitzu, oraindik ere Uribe kostako populazioare hartzen dugu arreta espezializatu emoteko. Guztira, 170.000 lagun atenditzen ditugunak, Ezkerraldean Karterri Meatzalde horretan, eta Uriben 200.000, baina gutxego joango dira, apurkatu gutxitzen, pokatzeko atenditzen dugun populazioa. Baina horretaz gain, hori lehen mailako arreta, baina horretaz gain ospitale zerbitzuak, ospitale zerbitzu espezializatuak, oso espezializatuak eskaintzen ditugu. Beraz, askotan gure eremua ez da hori, baizik eta Bizkaia, Euskadi edo askotan Euskadiz gaindikua. Zerbitzuak batez pediatria arlokoak eskaintzen ditugu, ezkero pediatrako zerbitzu espezializatuak, betzeko kirurgia, jaio-berrien unitatea, erdunaldia, zerbitzuak eskaintzen dituzte, Bizkaia eta Euskadi osoan. Horrek badu eragina, atenditzen dugun populazioa elebiduen porcentaje aldatzen du. Erronka. Apur bete kokatzeko, atenditzen duguna edo, ze egiten dugu. Gurezian, hemen markatu ditugu, badira, batez pertsonei eragiten dieten adierazleak. Adierazle pido daukagu, gure interesatzen zaizkigunak, zazken baten gu erdigunean paziente daukagu, interesatzen ziguna dira pertsona. Beraz, markatuta, ezilarriakin markatu ditugu personaia gozkina. 9.500 paziente hartatzen ditu egunero. Horietatik 3.800 konsulta dira medikuntza orokorrekoak, familia medikuak, 600 pediatreko bizitak,
1.400 kontsulta lizentziatuak, eta 200 bat kontsulta emaginek. Kopuru egiten mugitzen gara, urbete erakundearen konplexutasuna emateko. Eta horri erantzuteko, nor garagu edo ze baliabide dugu. Printzipioz, Osakidetzan 2017an hori dira 2017ko datuak, iazko datuak. Osakidetzan iaz, aritu ziren lanean, Osakidetzan ez bakatu gure erakundean, eskarrataik garrera ustez, aritu ziren lanean 6.300 lagun. Kategoria ezberdinetako profesional, beraz 6.000-tik gora profesional. Batez besteko adina bat euskatin parekoa, 46 bueltan, garitza, gaztetu da plantilla, orientatu nazudatu gara, Osakidetzan reloj generazionala hasi da, eta atozen urteotan areagotuko da, beraz, horrek dugu gure behitzatek gaztatzeari begira lagungarra izango zegula. Eta, importantea datu hori, Osakidetzan edo lan egiten dugu lan egiten dutenak, ez dira mediku, askotan badago, zure identifikatzen duzu mantatzuriagaz, Osakidetza, hemen, bigarren zera lerro horretan ikusten duzu, profesionalen, 23% mediku dira, osatzen dira espezialista, familia mediku, kategoria guztiak, urologa, trauma, patologoa, anestesistak fakultatiboa, 50%, ia martik dago dira sanitarioak, sanitario erizainak, ez zago laguntzeak, laboratiko teknikariak, erradiodiagnostiko teknikariak, erradioterapiako teknikariak, kategoria asko dugu, eta horrek zaintzen du, horrela ikusiko dugunen, zaintzen du izugarri lana. Eta badago baita, bineko gehi inguru, administrazioko personala, administrazio laguntzelek, euskara teknikari, gehiago garroa duke, eta trebatzaile eta itzultzaita gozasko. Eta baita, hor sartzen dira zeladore, zerbitzuetako langilea, sukaldariak, lan esparroa oso handia da. Kasetariak, argazkiari profesional bat dukagu, oso komplexua, hori da. Atenditzen dugun populazio elebiduna, zera guzti horiek komentatu dugu, esparroak batzutan ezberdinak dira, printzipioz, lehen mailako horretan, bataz besteko bat egiten gure atenditzen dugun populazio elebidunaren porcentaje uneko 29 da, gurean, eskarranetan, uneko 29. Langile elebidunen porcentajea plantillaren gainean. Plantillaren gainean se da fijo eta interinoak. Hemen aldaketan diak, eventuala kontuan hartuta, porcentajea asko zandiago da. Eta, eventualen porcentaje ez txikia da dago, baina printzipioz plantiako langileen uneko 27. Urtetik urtera uneko 2,1 askundea dago. Beraz, probablemente, hauek dira iasko datuak, aurten parean, abendunateko ditugu datuak, eta ongo gara parean, beraz esan dugu, pretende gure erakundean parean daudela, atunitzen populazioaren posibilaren porcentajea, eta langile elebidunena. Eta, azken datua eta hori da importantena, azken baten, gure lehentasuna, Osakidetzan, lehen mailako arreta espezializatu baino lehentasuna handiagoa dauka. Odan esatzen du, zuen bere Euskal Osakidetzaren lehenengo plana, 2015koa, horren bigarren plan gintzalean gaude, datuan urtean amaituko da bigarren plan hori, eta tokatuko zego balbatzea. Baina, beti lehentasun handiagoa eman zailo lehen mailako arreta. Herritarren gatik, ikertuago dagoela. Herrian kokatuta, herri bizitzan, badira ambulatorioak, osasun zentroak, kontsultategiak, askotan, eta hor, langile elebidunen porcentaje uneko 44 da. Elebiduna esan nahi dugu, beti ezala, egiazta, papera papertxoa dutenen porcentajea, uneko 44 da. Beraz, kasuntan, gainetik gaude, gainetik gaude. Eta horrek aukerak ematen dizkizu. Kontua da, hori da, kudeatu, eta ez da, eta horretara batuz. Orduan, erronkak jarraitugu oztopok ez jartzearen, nahiago dugu erronka jartzea, zein da erronka, ez dakite, jaingo zuen, zirezki, printzipioz, Osakidetzan, 2013ko dekretua, indarrean dagoena eta aldatuz bitartean, sanitario guztiei eskatzen zaien hizkuntzakizuna da, B2 maila. B2 maila eskatzen zaien fakultatiboei, erizanei, sanitario guztiei. Hori da lehenengo oztopua, badago, zebat maila duen jendea, baina eskatzen zaiena da bigarna. Eta euskaldotzen dabiltzan gehienok, hori lortuta, etxera doaz. Hala da, datuak ez ditu ekarri, baina, plantiaren eta marren buru, badu bigarna, eta hor beratzen dira.
medikoen hartan gehiago da orduan hori da lehenengo oztopa. Guk lan egin behar dugu, gure langia B2 maila lortzen dut euskaltegian, orduan badoaz beruren konsultara, eta pasatu behar dute kontsulta euskaraz. Pazientaten ditu, esasun gomendioak emon, bigarren puntua importantea, erakundearen konplexutasuna. Gure, ikusi duzunez, erakunde konplexua hainbat faktorengatik. Sakabanak eta geografikoietako bada, lanbide talde ezberdinak, beraz oso eginkizun komunikatibo ezberdinak manejatu behar ditugu, eta gero antolamendua. Gure erakundean, beste batzunaz bezala, txandaka egiten da, txandaka, guardia kabezatuak, lan antolamendu oso komplexua. Eta beste faktore bat, beste herri administrazioetan ere ematen ez dena da mugikortasuna. Gurean, beste herri administrazioetan baino, askoz mugikortasuna dira. Batez be, ospitalean. Lehen mailako horretan, zorionez guretzat, lan egiteko azten dugu, ospitalean, langileek, guardia direla eta, txanda direla eta, badute norabaiteko euren lan bizitzaren jomuga ambulatio batean. Eta orduan gertatzen daguna da, askotan egiten dugu saiatzen gara plangintza bat osatzen zerbitzu batean, goaz urologiara, egiten dugu urologia, 20 lagun lan egiten dut urologia. Saiatzen zara plangintza bat egiten, eta 20 lagun horietatik, handik urte betera, beste irurogeia joan dira, oso zuzaian planifikatzen. Eta aukera asko ere ikusten dugu. Aukera bezala, esan dizudan, egun batez bez, entzatuko gara, hitz egin godu trebakuntzaren inguruan. Ze gure lehenengo plana ebaluatu zenean, ondorio estatu genuen trebakuntzari garrantzia handia eman behar dela. Eta alase zaitu gara, lehindu gara, gure txiki horrela lehindu gara egiten. Trebakuntzari eman behar genuela bultzara. Lan jarduerei lotutako trebakuntza. Berez, euskaltegitik, euskaltegiko euskara hori lantokira ekarri behar badugu, areago B2 maila duzunean. Lan jarduerei lotutako trebakuntza bultzatzen ari dugu gara, eta lehen esatuko duten hori dugu. Aldi berean, material espezifikoa sortu. Guk ez dugu material gabexia zegoen. Ari dugu ere materiala sortzen, zazkera gurea oso arlo berezia da, osasuna dugu lan gai, eta iskera aldetik eta asaitasunak, baita euskaldunek ere gure, badugu jende euskaldunezko, baina teknologia erabiltzeko orduan, erdoraz esaten duten, eta horretaz ere beste aukera bat, ikusten duna da teknologia berriz baliatzea, horretaz ere nahuzatuko zazpego momentu dute, baina guretzat ere oso aukera handia da, e-learning, plataformas eta multikastaruak, bide gara zehaztuko dute, baina, adibide bezala da hori, lehen guain dela gitxe arte, Karrantzako medikuak, enkarterretako mediko gora bezuten aukerarik ospitalean egiten ziren saio klinikoetan parte hartzeko, egun bideoek grabatzen dira, igotzen dira internetera, eta parte hartu dute ikusi eta formatu, dela gitxe arte zuten aukerarik. Hori ere, hortik ere jo nahi dugu. Bueno, horren ja, izkudile, bigarren zertak garitzen. Orban, jabekin dugu gutxi gora bera gure erakundaren argazki bat, gutxi gora bera zer daukagun lan egiteko, zerekin dutuko dugun, eta aukera handia da guretzako trebakuntza. Trebakuntza estrategikoa da, gure planean eta gure egitekoetan ere. Eta, jabek esan dagoen bezala, trebakuntza esaten dugunean lan jardunei zuzenean lotutako trebakuntzari buruz. Hau da, erizen batek zer egiten dugu egunerokoan, eta hori orain arte erderaz egiten bazegoen, orain euskaraz egiteko, eginkizun komunikatibo hori aurrera ataratzeko zer behar duten, ez? Gainera horretarako material espezifikoa sortu zen, atzo maili komentatu zegoen, hemen Osakidetzako intranetean badeko zuen PDF-a agian klaseratzeko, eta materiala ez da agian oso editagarria, baina nintzen material interesgarria da gure profesionalek egin beharrekoak egiteko zenolako baliabideak ditugun. Eta bestetik teknologia berriak, eta guko horrekin apostu handia egin dugu, nik uste dut oso apostu politia egin dugule, gero kontatutzeko dugu, eta gero galderaren bat handik aukerarik ez dugu ez izan, igual hemendik aukera daukagu galderatxo bat egiteko.
Orduan, zertan gabiltzan, hor dekozue gure trebakuntzaren ibilbidea, 2015-tik jarri esan dagoen bezala integrazioa izan zenetik, zenolako bidea injogun, eta grafika horretan agian argi geratzen da 2017-tik 2018ko urteko jauzi garrantzitsu bat trebakuntzari dagokionez, ez? Hor, gero zehaztuko dugu, baina bueno. Eta aldiz, euskalduntzean, bere horretan mantendu gara, egia esateko, 300 lankide dugu, zegoenetan euskalduntzen, beraz, lana badeko zuen, gure lankidekaz behintzat lana badeko zuen, eta arte baterako. Beste grafika horretan ikusten da, datu beste ikustegi batetik. Parte hartzaile kopuruari dagokionez, lehen esan dakoa, 2017an jauzi ikaragarri egin zen, aurreko urtean egin genuen diagnosi batean oinarrituta ikusi genduelako zentroetan bertan egongarri nuela trebakuntza, zentroetan, hizkuntza ohituretan lan egiteko aukera zalako, eta postu hori indentun, eta horre itxilezko kopurua agertzen dago, 1525 ordu, prestakuntza ordu horiek dira. Eta aldiz, 2018an hor aldaketa handia dago, eta, baina, fijatzen basareten parte hartzaile kopuruari dagokionez, hor itzela izan zen, ez? Azkenean 556 lagunen gana heldu ginen, eta hori azaltzeko badago, gerora erakutsiko dugun proposamen berritzaile bat, guretzako ilusio handiz bizi izan duguna, eta gerora ikusiko duguna, zehaztuko dugu. 2015an, pizkatxo bat ikusteko zein izan zen 2015an gure lankidei eskaini zitzaien prestakuntza eskaintza. Nabaria dana da, erakunde zentraletik etorritako ikastaroak zirela gehien bat, eta oso IBAPeko katalogotik hartuta, eta administrazioko eginkizunekin guztiz lotuak, baina lehen gure erakundea deskribatu dugunean esan badugu gure lankideen eguneko 81 bat inguru dala osasuna alorreko langileak, ez etorren, egia esateko etzeukan logika handirik. Orduan, zer gertatu zen, 2016an hori ikusita, aztertuta, zentroetara hurbildu ginen, bertako arduradunekaz bildu eta prestakuntza, beste gauza batera, aztertu godun trebakuntza premia. Euren ustez zer behar zuten eurek, euskaraz lan egin ahal izateko. Orduan, idei hori guztiak jaso eta agurtzan gaztoko ingendun eta egia esateko oso energia lehen aipatu duzun hori sortu zan gure artean, oso ondo ulertu izan diogu elkarri, oso gure premiak oso ondo erantzun, oso ona sortatu da, ez? Agian bera kontatu aldeu, bere ikuspuntutik zelan bizi izan dugu, Mikroa. Guke zeretan ambulatorioetan topatu gendun realitatea zen, medikuek, irizainek, harrerakoek, jasotako trebakuntza guztia erderaz izan zela, ez? Orduan, etzeukatela euskerazko eredurik, etzegitela euskeraz zela pasatu batzan kontsulta bat, nolako zelan asaldu sintomatologia, hori izan zen gure esperientzia, bai? Eta orduan, ikusita neurri baten 2012an egintzela halako alegin bat, ez? Halako kuadernilioekin, testu eredu batzuen isla izan zitezkeen testu ereduak ateratzen saiatu ziren, bai? Horiek baliatuta, egin genuena izan zen programatxo batzuk egin genituen, bai? Hasi ginen, apur bat, mediku, erizain eta sanitarioko langileekin, bai? Baten ginen euren lantokietara, hurbiltzen ginen, eta bertan egiten genituen saioak. Aurten egingo dugu harrerako langileekin, bai? Basta gizelan eman zita, zelan hartu zita, zelan datu zita, zelan reklamazio bat dagoenean zelan jokatu beharren, zelan bideratu beharren, bai? Hori guztia
euskaraz zelan egin behar duten, bai? Eredu horiek ematen saiatuko gara. Eta, ezagik ikusiko duzuenez, hainbat kontutan aritu gara, eta badauzkagu urrengo beste erronka batzuk, ez? Ezagik, aurkezpenak egin behar dituzten gerenteak edo euskaraz zelan egin dezaketen horiek prestatu, edo badaukagu fisioterapeutak eta zer espezialistekin sartzeko asmoa, bai? Hori da beste erronka bat zabaltzen ari zaiguna eta hainbat esparrutan, inote, bari gara lanean ere bai Gorlizko ospitalarekin, horre askoz espezifikoagoa da egiten duten lana, eta bidea hortik jorratzen ari gara, bai? Espezialisten gana abertzenan zabaldu kontu hau, bai? Pizkatxo bat salto egin dakeritzuliko gara, bale? Beste esperientzia aberasgarri bat guretzako dintzat, izan zen 2017an hasi ginela BAME berriei harrera protokoloan parte hartzen. BAMEak dira mirrak, prestakuntzan datozen medikuak dira. Urtero, Gurutzetako Unibertsitate Ospitaleak 100 bat mediku berri jasotzen ditu, eta horietatik erdia edo pizkatxo bat itxiago kanpokoak dira, izan daitezke bat beste, kanpokoak dira, zuzenean. Orduan, sartu ginen Euskara zerbitzu bezala, sartu ginen harrera protokoloan bertan, eta orduan kontratazioko kontuen berri ematen zitzaien momentuan bertan sartzen ginen, eta gure ingurunearen ezaugarri soziolinguistikoei buruz hitz egiten genien, euskararen erabilera, hizkuntza protokoloaren berri ematen genion, eta azken urtean hasita euskalduntzeko eskaintzaren berri ere eman izan zitzaien, ze aukera izan zuten euskaraz ikasten hasteko. Lehenengo urtean egia esan da 20 bat animatu ziren, eta oso esperientzia politika izan zen, aurten obra bestelako izan da, baina horretan ari gara. Guretzat oso garrantzitsua da protokolo horretan sistema hori azkenean sistematizatzea. Sartu gara harrera protokolo horren parte bezala, eta oso aberasgarria. Trebakuntzako planara itzulita 2 minutu baino azteko guzeta. 2017 hartu genuen pizkatxo bat gure erakundearen trebakuntzaren ardura, eta hor ikusten duzu, 2017. Egin dugu, pizkal dago bilduz, egin gendun lehenengo saiakera zentroan bertan eta kategoria ezberdinetako lankideak elkartu, horrela pizka bat hizkuntza ohituretan eragiteko aukera izateko, hurrengo urtean euren galdetegietan jasotako balorazioak aztertuta, eurek planteatzen zuten euren zereginekin lotuago izan behar zela. Hau da, osasun arloko profesionalei prestakuntza mota bat eman behar zitzaien, harrerako langilei beste bat, eta hortan hasi gara 2018an, eta hori ikusten da, ze eskaintza egin dugu. Eta hau da, lehen komentatu dugu, guretzako oso proiektu polita izan dana, eta izan da jolas interaktibo bat. Ikusi gendu, ebaluaketetan behin eta berri agertzen zen, hizkuntza irizpideak ez zirela betetzen gure erakundean, guk ere horren berri bagenekien, eta orduan Euskara batzorde baten ideia hau suertatu zen, beste bide bat jorratzearen hain zuzen ere hizkuntza irizpideak lantzeko gure lankideen artean, eta hau zera interfeiza. Pena da, ez dagoelako aktibo momentu honetan. Egon izan da, 2 hilabetez, gure lankidei bidali izan jaki lotura bat jolastu izateko, eta guretzako garrantzitsua nazan, hizkuntza baliabidez gain, hau da, ze egitura erabildezakezun, hitzordu bat emateko, egoera komunikatibo zen, hitzordu bat ematea, horrela, simplea. Baina hasi ginenean, jarri ginenean, Javi eta biok, elkarrizketa zuaitza sortzen, konturatu ginen, ze zaila da, benetan, horrelako egoera komunikatibo simpleak, zelako aldaerak izan ditzaken, eta orduan, eta apaitzeko, jolas horretan lortu gendu, nik uste dut, horitzat asmo hori izan zen,
batetik hizkuntza baliabideak lantzea, baina bestetik empatia, ez? Atzo komentatzen zena, bai, izan ere, lankideak pazientea zuen aurrean, baina ordenagailuan zuen, eta entzuten zuen eta irakurtzen zuen pazienteak sentitzen zuena. Hau da, bere sentimenduak, zer profesionalak erderaz atenditzen zauenean, zer sentitzen zuen, entzuten zuen, eta erdaraz azpitituluekaz agertzen zitzaion. Nolabait lantzekoz, pertsona elibidunak bizi ditugun egoera triste horiek, ze hori egia da, konturatu ginela, profesional elebakarrek ez dutela inoiz horrelako erantzun txarrik bizi eta ez dutela inoiz. Eta bukatzeko, hemendik aurrerakoak, zer planteatzen zaigun. Orain daukagun erronka da, dakizuenez, Osakidetza hasi da pazienteen hizkuntza aukera erregistratzen, hau da, zu guztiok suposatzen egin nahi edukiko duzuela, zuen osasun zentrora hurbildu eta lehentasunezko hizkuntza aukeratzeko aukera daukagu. Eta profesionalok gauza bera egin dezakegu. Hori prozesua helduago izango da, baina gure hurrengo erronkaia datorren urterako eskuartean daukaguna da lotzea, elkarlotzea, azkenean paziente, euskara aukeratu duten pazienteak eta euskaraz hautatzeko gaitasuna duten profesionalak. Azkenean hori dalako gure helburua, pazienteari kalitatezko zerbitzu euskaraz eman ahal izatea. Horretarako talde asistentzial elebidunak osatzea ere garrantzitsua da, zuzen be, pediatrak lan egiten dagoelako erizan bategaz eta garrantzitsua da biak euskaldunak izatea. Pediatra bakarrik ez, baizik eta beragaz lan egiten dagoen erizanean. Eta, etengabeko trebakuntza ikusi dugu, horretan ari garela, eta zeuekaz, eta gure interes taldeekin aliantzak sendotzea, eta horretan ari gara. Eta, galdera bat egin badizak. Bai, sentitzen dut, benetan, eskerrik asko, Arkaitzek egindako ondorioena, Petra Elzerrena oso interesgarria da, benetan, baina esan behar dut eskerrak bideoa bidali duen, zelestela lusatu egingo ginen, bera etorri zanbalitz hor berri. Gaizki geratzen dago esatea, baina hala da. Ez dago galderarik sentitzen dut, beraiei galdetu, oso interesgarriak izan dira, planteatu beharko dugu hurrengoan gauza gutxiago sartzea. Mila esker, orain Arkaitzekin utziko zaituzten. Mila esker zuei.